Mateo Txisturen izena, ehiztari ieslariaren ipuinak dituen euskal aldakeretan azaltzen da. Bere gehiegizko izezaletasuna ordaintzeko, horti joa munduan zehar ez pakeune eta ez atxeden, bere txakurrak atzetik dituela. Euskal Herrian ezagutzen diren ipuin honen aldakeren arabera, ehiztaria apaizbada gehienetan, meza erdi esan ikutzita, bere txakurrekin erbi baten atzetik joan zen itzuli ez den eta itzuliko ez den apaiza. Inork ez du ikusi oraindik, baina askok diotenez, gure baso mendientan entzun omen dituzte haren txistu hotsa eta bere txakurren zaunkada ilunak.
Jaun Andreo, gauxe izan da beraz kantata, mitoen sinfonia entzuteko parada izan duzue, abesbatza izugarrik parte hartu dute hemen, eta lehen esan dizkizuegunaz gainera beste batzuk ere hartu dute parte, hala nola Bergarako musika eskola, Debako musikala, Donostiako EASO txiki abesbatza, Legazpieko Eluska taldea, Arrasateko Goikobalu txiki, Oiartzungo Izotz txiki, Eibarko Juan Bautista Gisasola, Beasaingo Loinaz txiki, Zegamako Orkatz txiki, eta Zarauzko Zarauz txiki taldeak. guzti hauentzat zuen txalorik handiena. Eta abesbatz hauek zuzendu dituzten gidariei egin behar diogu orain diosala eta ongi etorriak. Abesbatza guzti hauen zuzendariei diosala Juan Jomena gaurko benetako zuzendaria. Izango gaur, Francisco Eskudero maisuak bere garaian ez bazuen sinfonia mitikoa konposatzeko